atzeko zazpiak, zerrenda maite zina, papera koitik bera, tentzioa airean, bezeroako juak, itzaron gela. Arratzeko zazpiak, banoa niretzera, asper-asper eginda gaur arazo pila, obeo erazartu eta bihar egun berria. Eta lau orduak atazkan barneko munduan dauka aina beratza, baina kanpokoan bizi behar. Tendena ulergaitz, beretzat pozezagaitz, puzleko pieza hoka ezina. Dena zaila demontre, liburuek zer dinote, horretarako ikaskaidik paute. Help, zulotik aterotzen, lagundu nazazu. Goizeko lehen txirrina, hemen da egun berria, laneko gauza oraindik bur artzibo irekian, arduraz eta kezkaz eta urdaileko zaminaz. Goizeko zeiterdiak eta ohean etzanda, atzeden egiteko ordu nahikorik ez dut izan, pentsatzen dut zaila dela alaiz egitzea bizitzan. Etzean, babesean, liburuen artean, ez da mundu erreala. Kanpoko oianan, piztiz beterikoa, hogeita lau orduak atazkan. Barneko munduan dauka aina beratza, baina kanpokoan bizi behar. Tendena ulergaitz, beretzat prozesagaitz, puzleko pieza hoka ezina. Dena zaila demontre, liburuek zer dinote, horretarako ikasgaidik baute. Arratzeko zazpiak, zerrenda maite zina, paperako itik bera, tentzioa airean, bezeroako juak, itzaron gelan. Arratzeko zazpiak, banoa niretzera, asper-asper eginda gaur arazo pila, obeo erazartu eta bihar egun berria. Goizeko lehen txirrina, hemen da egun berria, laneko gauza oraindik pur artzibo irekia, arduraz eta kezkaz eta urdaileko zaminaz. Goizeko zeiterdiak eta ohean etzanda, atzeden egiteko.